Donostia 2024. Recibimos a la actriz Marta Etura. Buenas tardes, good evening, ongi etorri. Muchísimas gracias por estar aquí un año más celebrando el cine. En 1986, el Festival Internacional de Cine de San Sebastián decidió crear un premio para reconocer a las estrellas mundiales del séptimo arte. Arrez Geroztik, Bette Davis, Susan Sarandon, Michael Caine, Fernando Fernán Gómez eta beste hainbat pertsona itzaltsu etorri dira, zinemaldira eta gure hiri ederrera. Izen txundigarriak alajaina eta bideo honetan bildu ditugu dendenak. Benetan zaila da antzeslea izatea industria honetan eta ze oztopoekin aurkitzen gara lanbide honetan. Bikaintasunaren eta arriskuaren alde egiten duen aktore baten garaipenak Kate Blanchettek egiten duen bezala. Su talento para actuar es colosal. Antzesteko duen doaina izugarria da eta kritikak beti laudatu egin du, kritikak berari buruz esan du. Kate Blanchettek agerian uzten du antzezpe bikain bat izan daitekela ere film bat zuzentzeko modurik onena. Kate Blanchetten perfekzioa beldurra emateko modukoa da. Kate Blanchettek ez du antzesten gorputz oso batez jabetzen da. Existitzen alda perfekzioa erantzuna Kate Blanchett da. Eta Blanchettek zuzentzen ez zuen film batean egindako antzezpenari dagokionez hau esan zuten. Kate Blanchett da filmaren egilea. Badakizu ez filmin buruz ari zen kritika? Woody Allenen Blue Jasminei buruz. Kate txikiak 6 urte zituenean, mago batek bere lagun baten urte betetze festan jardu zuen. Eta egun hartan, Katek lehen aldiz egin zuen amets fokuen aurrean jartzearekin gurasoek animatuta. Neskatua antzerki emanaldietan hasi zen parte hartzen, baina Katek 10 urte zituela alta hil zitzaionean artista izateko ametsak zapuztu eta ekonomia ikastera baki zuen. Baina kasualitatez Kairon zegoela bidaia batean, Katek film batean parte hartu zuen extra gisa, eta fokuekin, jantziekin, kamerekin eta setean egon ondoren, inoiz baino Indiara handiagoz bueltatu zitzaion antzezpenerako irrika. Eta Australiara itzultzean, antzerki eskolan matrikulatu zen. Antzerkian hasi zen eta laster deigarria izan zen bere lana nazioartean Elizabeth filmean, Elizabeth lehenengoaren rola egin zuenean. Horregatik lortu zuen Oscar sarietarako bere 8 izendapenetatik lehena. 2 ditu. Baina sari ez ari bagara gau osoa eman dezakegu hemen, besteak beste nazioarteko 4 sari nagusiak lortu dituelako, 2 Oscar hori ez gain, 4 Golden Globe, 4 BAFTA eta aktoreen sindikatuaren 3 sari. Kate Blanchettek balentria ugari lortu ditu, ala nola urte berean 2 Oscarretarako izendatua izatea, edo Oscar bat irabaztea, Katharine Hepburn antzesteagatik beragarrian bat lortu zuena. Baina berak beti esaten du antzezile baten neurria ez direla sariak baizik eta unkitzeko gaitasuna, eta ni erabat ados nago. Bera
maistra ezin hobeagoa da horretan. Antzezle batek aukeratzen dituen rolak informazio asko ematen digute. Kate Blanchettek beti antzestu izan ditu pertsonaia komplexu eta mezudunak, emakume indartsu eta konpromisodunak. Bilauaren rola ere egin zuen, egin batean bere seme-alabek horrelako paper batean ikusi nahi zutelako. Emakumezko antzezle bat antzezpenetatik kanpo egiten duen lan guztiagatik ere ezagut dezakegu Kate Blanchett antzerki zuzendaria da eta feminismoarekin, immigrazioarekin eta aborigenekin lotutako proiektuak ekoitzen ditu Australian. Zinemako harribitxietan egin izan du lan eta zeinbait kasutan bere lanagatik bihurtu ziren harribitxi. Harrigarria da benetan, Blanchettek zenbat zinemagilearekin lan egin duen. Irakurri egingo dut pila bat direlako. Woody Allen, Guillermo del Toro, Alejandro González Iñárritu, Todd Field, Peter Jackson, Terence Malick, Kenneth Branagh, Joel Schumacher, Richard Linklater, Steven Spielberg, David Fincher, Ron Howard, Steven Soderbergh, Wes Anderson, Martin Scorsese, Jim Jarmusch, Sally Potter o Gillian Armstrong batzuk baino ez dizkizu eta aipatu. Gaur Donostia saria entregatuko dion zuzendariarekin ere lan egin du. Izan ere, disclaimer, minitelesaia estrenatzear daude. Txalo bero bat Alfonso Cuaronentzat berriz ere zinemaldian, oraingoan Donostia saria emateko. Gabón. Honrar a Kate Blanchett aquí en San Sebastián me hace recordar Kate Blanchett ikustera Donostian gogora ekartzen Catalina Hermoso eskualde honetan jaio zena 16. mendetik 17. transizioan. Historiaren bertsio asko kontatu dira, eta are gehiago kontatuko dira denbora pasa ala. Gehienak egia esaten dutelakoan, baina erregistroek frogatzen dute Katalinaren ama Isabel Egea Edarra de Hermoso zuela izena, alargun hitz gutxikoa, eta aita sekula ezagutu gabea Inigo Hermosoa Dubaltz izan zela marinel bat Carlos de Amezkitaren agindupean eta lurralde ingelesetan hiltzena Kornualeseko gudan. Ia ezer ez dakigu Katalinaren haurtzaroaz eta bere gaztaroaz gutxiago. Bere bizitzaz erregistro bakarra dago dokumentu anekdotikoetan eta baita ere Madriden esaten ziren berrietan, eta baita ere 18. mendean argitaratutakoa El Artistan esaten da gorteko saloietan agertu zela. Venusek garaitu zuenean Madriden. Hitz egiten da bere talentu zoragarriez eta hipnotizatzen zituela ikusleak berak egindako kantuekin, bere sonetoak maitasunari, edertasunari eta heriotzari. Bere margolanak pintzelkada solte bat dutela eta argitasun vital bat gainditu egin zuen tenebrismoa. Eta kontrapuntu harmoniko bat izan zuen aurreratu egin ziona bere denborari. Esaten da, berak ezizuela Lope de Vega endekasilagoan, eta Diego de Velázquez ispilu eta kontrastetan, eta Calderón kuestionatu egin zuen bere zorroztasunagatik kontrakoetan. Eta Amsterdamen, Uriel da Costarekin batera, Espinozaren mentora izan zen gaztaroan, eta espekulatzen da substantziaren tratatuak eragina izan zuela bere etika idazteko. Espainia berrira egindako erbestean Juan Inés de la Cruz mentorea izan zen eta lagundu egin zion
neska gaztetik poeta izatera. Bere obra osoa agortu egin zen Eskorialen izandako sute batetik eta bere legatua bere garaiko gizarte maskulinoan lurperatuta. Bere lan artistiko zabaletik ez bada hitz egiten ere gutxiago hitz egiten da haren borrokaz esklabotasuna abolitzeko, defentsa herri indigenoak defenditzeko Espainia berrian, boza altxatu zuen sexu indarkeriaren kontra guduetan, eta nola sortu zuen etxe bat umezurtzak hartu zituena. Eta zer ikusi du Keitek Katalinarekin. Biek partekatzen dute bizitza asegabea. Ezagutzaren alde, kausa justu eta artearen alde, biak ere partekatzen dute ubikotasunaren doaina. Nik ikusi izan du ze zorroztasun, ze bihurtutasun duen Keitek bere antzezpenanak egitea, eta baita ere ekoizlea izan danean proiektuak egitea, eta nola errodaje bitartean Londresen bizitzari uko egin zionez eta egun laburduz bidaiatu behartzuen setera joan eta torria egiteko bere ama eginkizunak betetzera. Hori, aldi berean, beste film bat sustatzen zuen bitartean eta beste pertsonaia bat egiten zuen bitartean asko eskatzen ziona ere bai. Eta Mahlerren 5. sinfonia ere gogorak hartzen zuena Berlingo Orkestra Sinfonikoarekin. Eta beste 4 filmetan ere parte hartu zuen. Hoietako bat ere ekoitzi egin zuen. Denbora horretan ikusi izan du zinemaldietan agertzen bere semearekin batera. Plazerra zuelako, jakin nahi zuelako zer dagoen zinemako azken berri gisa, edo arte eta moda gertakizunetara agertzen, baina are garrantzitsuago. Kate boz nekaezina izan da. Errukia eskatzen du 114 milioi errefuxiaturen alde munduan. Aterpetxe politikak eskatzen dituelako, Siriako errefuxiaturen alde egiten duelako, eta herri rohingyaren alde egiten duena, eta baita ere babestu egin dituelako hainbat auzi ingurumenen alde. Kate eta Katalinak artistak dira bere garaian. Katalina ez bezala, ni seguru nago, Kate ez dela sekula galduko bere garaian. Bideo bat ikusiko dugu orain. Oh, don't get me wrong, I mean, must be fabulous, you know, you got it all, you got a great husband, beautiful baby, travel all over the world, stay in fancy hotels, parties. Yeah, well, you know what they say, the grass is always greener. Popularity is overrated. In the background is a blind spot. Rolling dice and lucky cards. I'm what's so vulgarly referred to as outdoorsy. It's come to my attention that you don't know who I am. That's Vidania, Dr. Jones. In me that will strip Spain bare if you dare to try me! Why are you so stressed? You're the reason I'm stressed. You're the reason why I can't relax. You're insane! I'm unhappy. It's not the same thing. I get it. You're not marrying me. I brought everything on myself. I've only got myself to blame. I did it to myself again. As usual. As usual. What are you doing? Catherine? Catherine! Fucking mad. You don't know how to love. You have never your whole life. Invite me round. Tell me you know what you're doing. I never did. I'm thinking I'm a ghost on a ghost ship in a ghost land. I'm Veronica Guerin from the Sunday Independent. Messing with the devil's gonna get you burned. And when it is finally over, and they have kicked and shouted so loud, we can't even remember what the point was. Time after time, if you fall, I will catch you. I'll be waiting.
I mean, there's so many incredible women who came before us. You know, women who did the real lifting. Con todos ustedes, Zuekin, la ganadora del premio Donostia sariaren irabazlea 2024 urtean Kate Blanchett. But, Kate? Oh, you have to say something else. No, just tell you that before we Zerbait start, gehiago esan behar duzu? Ez, besterik gabe, hasi aurretik badago adiskide bat, mezu bat bidali nahi dizuna. Come here. Hi. Etorri ona. I'm sorry I can't be there. I'm in Venice and Sentitzen dut unfortunately I can't be there egon ez for izana, Venezian hau ezin dutan izan, hain espakizun ederrean. Gustatuko litzaidake esatea. acting as a profession and then there's acting as Antzezpena dagoela lanbide gisa, eta antzezpena arte gisa, eta arte hori aitortzen dugu. Aldian behin, antzezleak sortzen dira benetan ospatzeko modukoak, Marlon Brando, Kate Hepburn, Montgomery Clift, eta baita ere Meryl Streep, Jack Nicholson, Robert De Niro, it's the highest air we have. eta hori da guk dugun ondarerik preziatuena, eta Kate zu horren parte zara. Zorionez zuzendu egin zaitut, zurekin batera antzestu dut, eta zuri esker, zure inguruan daudenak, zurekin egiten dutenean, gozatu egiten dute. Beraz oso harro nago zure adiskide izateaz, eta unkitu egiten hauzu Donostia saria jasotzeak. Donostia zinemaldian, han egon nahi nuke, baina ezin dut Venezian nagolako oraintxe bertan. Gainera ez daramat galtzarik une honetan. Baina galtzak banitu jantzita, eta ez banego hemen Venezian, han egongo nitzateke topa egiteko eman dizuten sari eder horregatik. Zorionak. Fucking George. Fucking George. Gabon, George, madarikatua. Gabon, Donostia. Eskerrik asko ore honengatik. Eskerrik asko sari honengatik. Bai, sinestezina, ezta? Gracias. Eskerrik asko. Now, arte cinematográfica. I think I'll stop there. Otherwise, this will turn into a comedy. Ez dut jarraituko, bestela komedia bat emango du honek. It really does.
Honek artea gainditzen du, mugak gainditzen ditu. Eta australiarra naizenez, emakumea atzerrian egiten dutena, privilegio handia izan dut, muga asko gainditu ditu dalako, eta Europan lan egin dudalako, Ameriketan ere bai, Australian, Txinan, bideiatu dut eta mundu osoan ibili naiz. Eta hemen, orain, Euskadin nago, zinemaldi zoragarri honetan, zinemaldi izugarri honetan, kultur mugak ere gainditzen dituenak eta baita ere zinemaren mugak ere bai. Hore handia da niretzat, sario jasotzea, eskerrik asko, Donostia, eskerrik asko zinemaldia. And Morag Ross, the wonderful makeup artist who did all the makeup for makillaje zoragarria jarri didate, baina tira. Gainera, Rimmel ugari jarri didate, ere egia esan. Zinema ere zinemaldiak ospatzen du, eta askotan esaten dugu zinema nola esan galtzeko bidean dagoen espezia dela, beraz oso pozik nago hemen nagoelako Alfonso Cuaronekin, eszenatoki honetan, bera baita munduko zinemagilerik onenetakoa, eskerrik asko. Alfonso, eskerrik asko zure hitz atsegin horiengatik. Zurekin lan egitea izan da nik nire karreran izan dudan privilegiorik handienetakoa. Eta gainera disclaimerren esperimento bat dena, zuri asko gustatzen zaizu esperimentoak egitea eta harago joatea mugetatik harago. Eta ikusi nola eraman dezakegun ere zinema pantalla txikira. Minimizatu gabe, eskerrak eman nahi dizkizut, ez bakarrik hemen zaudelako nirekin zure hitzartsegin horregatik, baizik eta izan ditugun elkarrizketa guztiengatik ere, gure industriaz, etorkizunari buruz, zinemaz, arteaz, eta zure genioak beti ere izugarri inspiratunak beti, eskerrik asko berriz ere. Bueno, nik egia esan gauza gehiagirik ezakit, baina zenbat eta gauza gehiago egin, iruditzen zait gutxiago dakidala. Karrera eklektikoa izan dut eta leku askotara eraman nire karrerak, nire lanbideak. Baina, ari eroale bat baldin badago nik karreran beti izan da jakiteko nahia, ezagutzeko nahia. Hau da, bilatu beharra zer esan nahi du gizakia izatea, zer esan nahi du gizakia izatea, ziurgabetasun hori. Hau da, gizakia izateak dakarren ziurgabetasuna, sinestezina da niretzat. Hau da, askotan, ematen du ziurtasun asko daudela mundua, jende askok pentsatzen du, ez duela inolako zalantzarik eta dendera dakiela munduari buruz, baina mundua guztiz ziur gabea da. Eta bizitza sortzaile bat izatea gure bezalakoa, zalantzez beteri dago ziur gabetasunez, adenean dago, nola hasten ditugun gure proiektuak, apalak izan behar dugu eta esan behar dugu ez dakigu, eta hemen nago jakiteko zer den ikasteko. Eta kezkatzen hau, erantzunak aurkitzea askotan, erantzunak aurkitu nahi dugu ziztu batean, eta ziurgabetasuna uste du dela ni motibatzen nauena. Egia da, batzuetan ez dela batera erosoa, eta asko hori partekatu egiten dugula denok gizaki gisa, bizi gara ziurgabetasun handi batean murgilduta. Nik askotan egile brasilar bat irakurri dut, eta egile brasilar horrek esaten du, abentaila batzuk daudela ez jakitean, ez ezagutzean. Lurralde Virginia da, adimena librea dago orduan, eta ez dakidan guztia nire parte izaten hasten da. Hau da, hori ere garrantzitsua da. Eta horrela ulertuz noa. Ez guztia, baina ez dakidalako, eta itxaropena dut bidaiak aurrera jarraitzen du. Ziurtasun uarteak, besterik ez daude, eta eskerrik asko ematen dizuet, ziurtasun uarte honengatik, eskerrak ematen dizkiot Donostiari, eskerrik asko.
gozatu zinemaldiarekin. Emozio handia, ezta? Gaurtik aurrera Kate Blanchett Donostia zinemaldiaren historiaren zati da. Oraindik astebete geratzen zaion zinemaldia, emozio handiz beteta. Mila esker zuen arretagatik, Gabon.